Egiazki, egia da, askotan gizakiok badugula joera, horrela espezie modura, eskertxarrekoak izateko. Batzuk. Batzuk bai. Bai. Eta ez gara gure privilegioez Ez danok. jabetzen eta eskertxarreko bilakatzen Bai. gara. Horregatik deialdia luzatu nahi dut gure ikusentzulei. Bizitzari eskerrak emateko, mi luze bezalako saio bat ikusteko aukera daukatelako. Oso ondo. Ez da privilegio makala, ez da? Kontziente izan, eta eman eskerrak bizitzari. Eta gure lehiakide ere, bai! Eneko eta Ione! Esker honeko zuek, mi luzerekiko, zeia badara matzazue gurean lau saio, 527 euro pilatuta. Ze sentsazio, Eneko? Ona, sensazio ona, bai. Diskreto, beti ere, Enekok ona izanagatik ere ez duelako esan nahi, horrela kanporatu beharra dagoenik. Jone, urduri? Bai. Esan duzuelen ere, hasi aurretik, oraindik ere urduritasun puntuan, naiz eta beteranuen aldean zaudeten. Bai, baina berdin du. Osa, urduri, bai. Helburua zakua lortza delako. Bai. Gaur lortuko dugu akaso? Espero dezagun. Ea, ba. Ia zer gertatzen den, zakua puztuta daukagulako, lehiak eta Oso. Karlak badakit hori be, bai. Bueno, neskak, unibertsitateko lagunak, Bai. zuzenbidea eta komunikazioa ikasten lehire, non ikasten zuia? Donostin. Donostian. Bai. Ze giro, Karla? Pues ona, Fakultatetik eta? Oso, Ona. Bai, familia bezalakoa. Ondo, ongietorri, bigarren eguna, eurentzat, Eskerrik asko. egia sortea dauen. Eta bikote berri bat, Jasmin eta Unai gurean ongi etorri. Kaixo. Jasminekin hasita, Marseilla arrazu, Bai, ama hizkuntza frantsesa, bai, hori da. baina 3 urte daramatzazu Euskal Herrian, Iruñean zehazki, ezta? Iruñean, bai, Iruñetik nator gaur. Eta pentsa zenbateraino egokitu garen, ja, mi luzeraino ere salto egin dugulako. Animatuta. Nola animatu zara, Jasmin? Bastakit, unairekin soin genuen, baina, animatuko gara? Bai, gozen, ea. Unairekin topo egin duzu akaso Iruñeko tabernaren batean, Unai? Segurazki, aldezarrean barna. Antxe aritzen zarelako zu gustora. Musika eta parranda afizioetan, oietxek aipatu ditugu. Hori da. Bai, ezta? Bai, beti giro ona dagoen lekuetan. Ba, leku aproposera etorri zarete orduan, Mi luzen primera pasako dugulako. Ongi etorri bikote. Zer bizitza ona. Eta eskerrik asko, eskerroneko izan, miluze astera doa. Eskertxarre bikotie oso itxusia dalako, benetan, oso txungo da. Eskerroneko gure jarraitzaile guztiekin ere bai, noski. Mitologia zaliek, eneko, esate baterako? Bai. Bueno, behin irakurtzen eta begiratzen hasiten gantzatzen duelako nek danak, bai, Jone, gitxi gora bera horrekin osatuko ditugu pareak. Azte parearekin goaz, badue Jone Maira, eta mitologia mundu osoan dute, noski, herrialde bakoitzak bere izaki mitologikoak, hoiek lotu beharko ditugu egoki. Zorte onden, para. Vampiroa. Serbia. Oso ondo. Erraldoia. Estonia. Oso ondo, neko. Geinua. Bélgica. Nomoa. Eskozia. Ez? Adar bakarra. Eskozia. Oso ondo? Grifoa. Grecia. Geinua. Bélgica. Denbora pizka bat gehiago izango bagenu, taula guztia osatzeko moduan zeundete, baina ez dituzuela uakatxe egin, beraz puntua gortxe igoko dira markagailuetara, zuzen, vampiroa, Serbiatik datorrelako, adar bakarra Eskozian berriz, geinua Iranen, Aladin ere bertan, eta inguru haietan kokatu zelako, erraldoia Estonian, grifoa, eta ez sukaldekoa noski, aurreko aldea leoi, atzekoa, aurreko aldea arrano, atzekoa leoiaren aduen izaki mitologikoa, eta bukatzeko nomoa Belgikan, lau zuzen eman dituzu, beraz, 40 puntu bikote! Ondo! Leire Karla, egiten duzu kirolik? Ez. Ez. Ez aigu bat ere gustatzen. Bat ere. Kirolen bat gustako duzuena? Futbola. Ah, bueno, bai. Realeko... Ikusle moduen? Bai, bazkidea gea. Oso ondo? Ah, ederto. Bazkideak. Ondo. Nordu Maira? Karla. Hartu leku emesedez, Karla. Leireia futbolariren bat agertzen den, bestak beste euskal kirolariak agertuko dira. Bale. Eta Euskal Herriko zen lurraldetakoak, diren, lotu beharko dugu. Ados. Jaioterria hain zuzen, guazten neskak denpora. Asier Martínez. Bizkaia. Garasti Murua. Bizkaia. Bai. Patricia Karrikaburu. Nafarroa. Ez?
Laurian Lizar. Lapurdi. Hiru akatskotuz. Ib Salaberri. Lapurdi. Laurian Lizar. Nafarroa bera. Bai? Asier Martínez. Araba. Ai, Laugarren akatsa. astu lekue, Karla. Bai. Asier Martínez jarritako esiak gainditu ezinik aritu garelako. Naiz eta bera esien gainetik saltoka ari zen den, Nafarra, Asier Martínez txapeldun handia. Iker eta Eneko Pou anaiak, arabarrak hauek ere falta egitezkigun. Garazi Murua, atletik taldeko kapitaina Bizkaitarra. Patrizia Karrikaburu Zuberoarra, Altzikin jaiotako errubi jokalaria. Ib Salaberri, Xala, Lapurdin. Eta Laurian Lizar, Nafarroa berean azkenean lau akatsa eginda, punturik bat ere ez neskak. Jasmin Unai, gozoago egongo gara zuekin, etorri barri. Jasmin, zure postre favoritue. Tiramisua kaso? Boa, ze ona. Oso Bai, ondo, ezta? Unai zuri, Gazta tarta. Gazta tarta, bitu ze ondo. Betiko dilema, labekoa edo hotza? Hotza. Bai, Bizeko zagarriak dira. Bai. Bai, ederrak. Jasmin Unai, nok hartuko du lekua maian? Jasmin. Hartu leku emezez. Jasmin, eta postrekin egingo dugu jolas, postre bakoitza sortzez, ze herrialdetakoa den. Lotu beharko dugu, ia gozo doan, denpora. Krepea. Bretainia. Oso ondo. Txokolate tarta. Turkia. Ez? Izozkia. Italia. Oso ondo. Sagar strudela. Austria. Ez? Iakatx. Baklava. Turkia. Oso ondo. Musuak. Brasil. Aupa. Txokolate tarta. Alemania. Sagar strudela. Alemania. Bai? Bakarra falta izan zaigu eta denbola pixka bat gehiago, baina oso ondo eta oso gozo aritu zarete zuek ere, txokolate tarta austriarra, Satxer izenekoa barkatu, Satxer izenekoa falta izaigun, izozkia Italian eta gelato ere esan genezaken, noski, zegoxoak denak ere, krepa Bretainian, Frantzia mendebaldean, blakaba, hau da Turkiarra, Zeonak. eztia, fruitu lehorrak ere izatei duzte, ostorea, oso goxoak, sagar strudela Alemanian, eta musuak edo Beijinus, portugesez, Brasildik datozenak zuek 5 zuzen eman da, 50 puntu. Oso no, Edozen gaitzake bat. Bai. Beijinho. Edozen Oso polita portugesa. Naiz eta orain, isilik aritu beharko dugun, Eneko eta Jone, imintzioka, jarriko dugu Eneko bera, hartu lekua maian noski, eta ea ba, puntu gehiago biltze aldera, 4 kontzeptuak ere, zuzen, emate ditugun. Ozen. Demora. Katua. Tigrea. Untxia. Infernua. Deabrua. Oso Oso ondo. no. Lurra. Berri saiatuta. Gaztelua. Tximinia fabrika. Erreka. Trena. Ez? Pero, Trenbidea. bai. Erraia. Baila, trenbidea, oso ondo. Imintzioka. Apa, Eneko. 2 persona. Zu, baina zarragokoak. Bai. Ospaldikoak. Dire, gizonak. Zuraitetxi. Aita, osaba. Izeba, aitona, birraitona, lengusua, zure aite, Horrari gara. zure aiten anaie. Zure aiten lengusue, zure aite. Bai. Zure aiten aite? Bizkiak. Gurasoak, Jone! Gurasoak. Ama, talen mitologia zaritu gara, Eneko da, aitak erditu zuen izaki mitologikoa, ez da? Aita, ama falta ditegulako guraso bikotea osatzeko. Tira. Ama, taite. Jarraitzen dugu, Bai, ez da, hortxe garaitzen. 2 puntu, oso ondo. No. Eire, Carla. Ea, ba.
Nor joango da, Maira? Karla. Karla joango da, oso ondo. Hartu lekua. Eta bizi, Marrazten ondo aritu zarete orain arte. Bai. Zaila maintzat. Ea, imintzioka ere, Beste biak asmatza ditugun. Animo bikote, denbora. Eguzkia, udara, ondartza, eguzkia hartzen, Ondo? pertsona, uretan, Ikusten Ez. da leire. eguzki bat, pertsona, planetak, Bai. No. Ea, imintzioka. arrauna, piragua, Bai. kaja bat, submarino bat, Bueno, hor dago, ambulategia, itxasontzi bat, Ondo, Karla? kotxe bat, Ez. multa, Ez. txintatak, Oso ondo. Ea, marrazkia. kotxe bat, ez dakit. Primagailua. Goratu nahi Superman pelikularekin. Auto bada, itxasontzi bada. Ez, inprimagailua, super garestia kasu honetan. Gertu ibili gara, Ondo. Bueno. Beste irurak bai, bikain, 60 puntu. Nahi, ikusi duzu hemen, maila altu xamar bai. dagoela. Bai. Badago. Baina, kaso zuek biotako batek imintzio garitzeko sekulako talentua duela deskurrituko dugu. Jasmine. Ni berri. Jasmin abiatuko da Maira, oso ondo, hartu lekua. Ja ba, talento guztiak deskurritzea, maite dugulako hemen miluzen. Batez ere, bizi, bizkor aritu, ea lauak osatzea ditugu. Denbora. Arrazten Ontzia, hasita. lapikoa, entxaladera, irukia, gasna, gazta, Ez. tarta, Hori da, Zer da hori? sandia, Ai, bikain. Bai. gidaria, kotxea, autobusa, trena, tren gidaria, autobus gidaria, Bero unai. Zer Kamioilaria. falta da? Vale. Kamioilaria, oso ondo. zerbitzaria, sukaldaria, kafetera, lapikoa, Gertu, Zer da hori? sukaldatu, egosi, Zer da? lapikoa, Ez. Antzeko. oia espres, Ez da, ere. zartagia, Bai. Ai, hori bai. Vale, kostata. Hasi marrazen. Jasmin. Jasmin! Erratza ikusi da izuko egin. Etxean ez zara zu garbiketa zantolatzen antza. Eta zartagia ere kosta zaigu, bai? bai, ez. Sukaldaria bat. Bai, sukaldaria naiz, bai. Baina dena olla espresean egiten da. Bai. Termomisik ez, orain ez. baina. Iru, oso ondo, 60 puntu. Guazen, hitz eskutura, hitz eskutuek kontuz, puntu asko gordetzen dituztelako, uste baino gehiago. Guazen, Jone badu, Jone lanerako gogoz dago. Horror. Iaz matza ditugun alik eta gehien. Guazen, denpora. Herrialdea, Rusia. provintzia, paso. Kaka, Pixa. bai. Bai? Ondo. Zezenak, Behiak. buruan, Adarrak. paso. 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 Lodia, Mea. pisua, Argala. paso. Paso. Erori, Bota. labaindu.
Apostoluak. Eta harina eta astuna antonimoak ere hortxe izaten direlako. Bai, askotan gertatzen da hitz ezkutuan, pasorako joera hori hartu eta paso. Bitarte horretan egia da, 2 zuzen eman dituzuela, beraz, 40 puntu dikote. Gau, gai. Karla guazen hitz ezkutuaren bila, nor jonga da maira, baduela ire, eta ia lortzen dugun, Karla eta Leiren arteko konexioa piztea. Guazen, neskak, denpora. Espainetan, Kolorea, bestea, margotu, transparente, gloss, brillo. beste bat, Aldatu. paso. Hondartzan, Ondarra, pertsona, tumbatu, salbatu, socorrista, euskeraz, paso. Amazonas, Belarra, lekua, Brasil, paso. Kotxean, gidatu, botaka, Egin hartu lekuen. Hau, kakaoa. Hori zelako azeran behar genuena. Zer? Kakaoa. Ja. espainetan. Gloss ere jarri behar genuke egun ematean, asmatzeko hitz modura, gloss. Azkenean hori gertu biri gara kasu batzuetan, baina soroslea ere behar genuen horrela behar bezala esan da. Punturik ez. Estima. Bani azken aldean guztiekin hitz eskutura jolasten nabiena? Oso eramangarria, Bai, lagun guztiek ies egiten diate. Bai? Bat Ilaski, hitz eskutuan. Bakarrik geratzen ari naiz, Jasmin, unai esan zeuen gustuko da, hitz eskutua. Bai. Bai, Ibili oso gara, ondo. ibili Ibili gara. zarete. Ondo. Oso ondo. Erakutsi nola egiten dan. Saiatuko gara. Hau unai, oso ondo. Esan dakoa, hau, entrenamenduare badalako ondo zehaztu zeren bila babiltzan, eta bion hartzeko konexioa bai. Zorte hon, denpora. Hankarekin, Ibili, baroiari, Korrika, paso. Lepokoa, samarra, Euskal Herrikoa, paso. paso, Musika tresna, gitarra, Biz dira musika tresna. paso. Sarrera, errepikatu, arazoa. problema. Antonimoa, Paso. paso. Jesus, Erligioa, zer, santua, paso. Lastima, unai hona ibili da. Esango nuke. Jasminek Jesus postuz jetxi ere egin du gainera. Jainko izatetik santu izatera. Bai, jainkoa behar genuelako. Eta jainkoak ere ez du lagundu. Anai arrebok. Punturik bat ere ez. Puntuak nola dauden momentuz, ikusteko momentua da. Erratzun 120 puntu, 60 mendaro ondarribian. Eta 110 puntu, Iruñaldean. Tribuaren berbak. Tribuaren berba bereziak izango dira. Ez daukat eskuartean diskoa, baina izateko modukoa da. Tapiaren, azken lana, egon edo ez egon. Disko entzuten ibili gara, esango dut, ibili garalako, baina badau Tapiaren fan handi bat Euskal Herrian, Kike da, eta Kike ibili da disko entzuten. Diskoko berbekin, osatuko ditugu. Lehenengo taula behintzet bai. Prest? Bai. Guazen, denpora. Urbizia. Zirka, Urbizia. Lasterra. Berandu. Belu. Hegaztien gorotza. Zirina. Zimela. Biguindua. Zikinaga. Eiren? Urbizia. Lasterra, Berandu. belu, Hegaztien gorotza. zirina, Zimela. Biguindua. malaska, Asko zikintzen duen lantegia, Izagirren hitzetan. zikinaga, Itxasontziak itxasadarrean mugierazteko erabiltzen den soka. marranta, Ez? Eskertzeko aleire hausart jokatu izana. Bai, zirka. Parte hartzaileak diren lehiakideak nahi dituguk, baina egia da katxorrekin
joan zaigula azken hori ere, eta baleko puntu guztiak aldo ditugula. Punturik ez taula honetan beraz. Tapiaren egon edo ez egon, diskoko kantu baten ganago bazain zuzen bez, zozoa, bezain zozoa. Eta, abesti horretatik datoz, bigarren tablako berbak. Leire, eutxioni, denfora. Arrain persiformea Bizkaian. Antxeta. Arrain pertsiformea Bizkaian. Latuxa. Jasmin? Arrain pertsiformea Bizkaian. Rangarra. Arrain pertsiformea Bizkaian. Inguma. Eneko? Arrain pertsiformea Bizkaian. Kabuxa. Suarra, bizkorra, Zangarra. tximeleta. Antxeta. Arrain pertsiformea Bizkaian. Kabuxa. Suarra, bizkorra, Zangarra. tximeleta. Inguma. Hainbat itxekturen larba. Beldarra. Kaioa, itxastxoria, Eh, antxeta, Bueltan, kantuarekin gora eta bera aritu garelako, Jonek eta Enekok lau zuzen eman da 40 puntu. Bikote, oso ondo. Eta hirugarren taula, Jasmin Unai zeuekin hasiko gara, ea berbak egoki asmatzen ditugun, Jasmin, denpora. Edatearen hotxa. Ostrontza. Edatearen hotxa. Kulka, kulka. Heldu, azpeitian. Isurdatu. Errainua, argizpia, plentzian. Gurruz museara. Eneko? Edatearen hotxa. Kulka, kulka. Heldu, azpeitian. Isurdatu. Errainua, argizpia, plentzian. Ostrantza. Uretara buruz bera sartu. Jopetegin. Edatearen hotxa. kulka, kulka. Heldu, azpeitian. Isurdatu. Errainua, argizpia, plentzian. Ostrontza. Uretara buruz bera sartu. Kaspajo egin. Bai. Kaspajo egin arren zakura, baina azkenean denbora bukatu da, aurretik hori bai, 3 zuzen eman da, beste behin Enekok eta Jonek 30 puntu. Eta markagailuak honela geratu zaizkigu, 180 puntu bildu dituzte Enekok eta Jonek. Leirek eta Karlak 60, Jasminek eta Unaik 110 puntu. Eta pena, zuzenbide ikaslek bide zuzena hartu zutelako, aurreko saioan, gaur ja okertu da, pixka bat, Pixkat, Leire bai. Karla, zer gertatu da? Jo, niri segundo batekin, no? Ritza, azkenengoa. Bai, ez da. Pena. Esperen bat. Pena baina ze ondo animatu zaretela. Bai, minon konten gaude. Oso ondo. Leire Karla, ideia nondik etorri izan? Miluzer etorri, liburu hartien. Txikitan ikusten genu. Ai, ze ona. Bai. Ze ona. Eta orain, nagusitan, andratan etorri. Hori da. Bai. Aprobetxatu klasekidei ere mezua Bai, zabalduta, bai, dozela bai. beraiek ere, eh? Esango diogu. Sorteo guztiarekin neskak. Bai, Eskerrik asko bai, etortzearen. Tarteka idazki hemen Miluzen erronkak ere, Bai, luzarazten bai. dizkiegu ikusentzulei. Aurreko astean galdetu genien, ea baote zuten etxean izendatutako objekturik, etxetresnarik, bueno, segulako zerrenda jaso dugu, esaterako eta errepaso egiterakoaz. Enerizek, aitortu zigun, baduela engraxi izeneko auto bat, autoari engraxi, horrela ondo engraxatuta joan da behin, edo izango da, akaso, Praisku izeneko garbigailu bat ere bai, beste erabiltzaile batek Jurgi Nemo kapitainak esan zuen Martintxo izeneko auto bat baduela, eta Pegizu izeneko bizikleta bat. Horrelako mordo bat jasotzen ari gara, gehiago ere bai, Runbei izena jartzeko segulako joera dago, eta izen proposamenen artean jaso ditugu Jose Mari, Txatxar, Maiordomoa, eta Garbine, zona, Runbak garbitu egiten baitu, Garbine, eta ibilgailuei dagokienez bestelako batzuk ere bai, Petunia, Luzi, Fabiola, horrelako ibilgailuak. Batez ere, jabetu gara, hau, inkesta bat ere badelako nolabait, Runbei eta ibilgailuei jartze diziegula euskaldunok izenak. Beraz, Bueno, eta... Zer ordu da? Ez dakit esan aldan. esan, zu badez bada esan, Eta... zerari ere, Bueno, ez ebez, claro. ibilgailuei, ibilgailua dira, ibiltzeko daudelako. Lagun honen Zartezkie. ari ere izena jartzen zaio. Bueno, bidali horrelako gehiago eta erronka gehiago ere luzatuko ditugu, noski. Zerotik hasiko gara. Eneko Jone, baietz egiten duzue, prest zaudetela zerotik hasteko, ez dara ezer gertatzen, ondo. Autoz etorri zarete? Bai. Ze izen du auto horrek? Jordi. Ez, Jordi. Orain txakarri diozu igual. Ez dauka? Ez du. Baina Jordi da proposamen bat. Bada, osea, nire kotxe da txusie bezain ona. Ah? Osea, txusie da, baina arras ona da. Vale. Oso ondo? Horregatik Oso ondo. Jordi igual, baten bate egongo delako itxusia, baina ona Jordi izenekoa.
Dena dela. Eneko eta Jone prest, eta Jasmin eta Unai galdetzeko geratu zaizkit. Aber, bigarren faserako prest zaudeten. Boitore. Oso ondo. Ze autotan edorri zaretezuek? Ba, kaskar batean. Kaskar, izena du kaskar. Gurea ona bezain zaharra. Ah, begira, Oso ondo. biak ditu. Ea puntu sorta kaskarra ez, oparo abiltzen dugun, Eneko eta Jone zuekin hasita, definizioetara goaz, biok prest, denbora. Arrera ona, bai? Bai? Segi? Arrapusta. Ez? Arrera ona? Arreratxua. Arrakasta, hori bai, arrakasta. Zerbait ospatzeko egiten den ekitaldia. Jaialdia. Ondo, itxas golko txikia, Kala. de bat du. Gorko txikia. Ez da Jordi. Azait. Badia da. Olimpiadetan irabazi ahal dena. Domina. Bai, kimikan, elkarturiko atomo multzoa, Molekula. oso ondo, proposamen bat onartzeko herritarrek egiten duten bozketa. Ostras, ez Herritarrek, erreferenduma. oso ondo, Jordi, aintziari dagokiona. Vale, Oso presente Jordi, hasi gara, izartuten, azken aldizen. 40 puntu Ondo. markagailura. Hau izaten da edo dana edo zer ez. Ea erdibideko bat edo. Bueno, aldela kontzeptu pila bat. Bai. Jasmin eta Unai, ulertu dugulako mekanika noski. Ados. Hor izkiak ere pista modura gertuko zaizkizue, jarraitu hoiei, eta ea, horixe, mordo bat osatzen dugun. Biok prest, denbora. Inoren mende ez dagoena. Jasmin, ez dago inoren Librea mende. ez... Inoren mende ez dagoena. Ez dago inoren mende, alegia. Buru jabea da, buru jabea. Perretxiko mota, Onjoa. asona, nahi bizia. Nahia oso bizia denean. Bizia. Ez da nahia da... Edo oso... Iskor bizia. Desioa esaten zaio horri. Planeta baino txikiagoa eta meteoroidea baino handiagoa. Satelitea. Unai! Satelitea. Ez? Asteroidea. Hori bai. Muturreko jarrera politikoen aldekoa, Jasmin. Muturrekoa? Bai. Hor dago, Bai. Erradikala! Ondo, nerviastuta, Venga, 20 puntu! Eruglifikoak oran. Eneko Jone, bueno, oso ondo voltatzen zarete, Nahiko ongi. Behar da, zerbait, begira, Bai. ze sokatxoa daukagun ilazki. Bai, behar ditugu puntuak hor gero tiran aritzeko albada. Eneko eta Jone hortara datoz, eruglifiko Ea, gara ba. asmatzen. 1, 2, 3, kusko zuie. Lehen gue, denpora. Egunero, margotzen ditut, Betazalak. bale. Nola? Beta, letra, asa, eta bila, betazalak. Eta zalak, No. Jonek egin du ospatu gero, ezta? Ezpada du? Etara asmatzen saiatu baizik eta. Hostia, hau da, artista, hau. Oso ondo, lehenengo asmatu dugu, ia bigarrena, denpora. Nork asmatu zuen, Gureak, agurrak, ez? gurrak. Gurasoek. Ez? Gurasko. Gur badarantzunen zati, Nork asmatu. Guraunitz, asko haunitzez, ugari, beste ugari. zezelan. Bueno, urbildu gara, Asko haunitz, pila, gur pila. Pila bat zegoelako, pila bat gur. Vale. Hirugarren eroglifikoa, jaun Andreok, denpora. Marrazki bat egin nion, Eskape. esk baderantzunen ez dati? eskailerari, Zer da? Non dago? Eskaiolan. Vale? Eskaiolan. Vale. Ai! Esk botoia, kaiolan. Eskaiolan. Ze oroitzapenak, Umetan horrela eskolara joan eskaiolarekin.
Bueno, ni ez dut ezer puskatu, beldura ematen zidan ezer puskatzeak, orduan horrela egoten nintzen, baina beste marrazkiak eta egin, bai, Ja, eneko. bai, eskaiola nahi gendun, danok. Ez, inoiz ez dut Ez? jautsi, ez. Eneko tipo gogorra da. Zuntxiezina. Eta eroglifikotan ere ia erabat zuntxiezina aritu zarete, bizuzen erantzun da, 60 puntu! Bai, Izan dut. bai? Izan dut hankan. Bai? Bai, eta gero, bai, beti, min, eskaioli Ja, jartzeko. bai, ez da Ilusio egiten zuen, bai. Jasmin, zu? Ez. Jasmin, unai, eroglifikoak nola moldatuko gara, etxetik eta ondo. Etxetik ongi. Etxetik ongi. Bale, zuek bota aukerak guk lagundu alizateko. Ados. Vale. Ea sorti dauen. Lehenengo eroglifikoa badator denpora. Asko dakienari deitzen zaio, Jakituna. oso ondo. Bale. Jakiak eta tuna bat, jakituna. Zema Ondo. duzen dezigun jakiak. Unak. No, bere xarma dauka. Bai, berea. Bere xarma dauka. Gustatzen zaizkizu, beraz? Ez, baina bere xarma dauka. Ja, batemati gustatuko zaiola. Klabelitos. Bai, noski. Ondo, unai Jasmin bikain. Ia bigarna, denpora. Non aurkitu zuen altxorra? Zer ikusten da? Bia. U bat. U bada erantzunen zati? Uan. U, A, Uartean. bai. Vale. Ua artean ikusten genuen, eta altxorra uartean, bueno, altxorra asko egoten dira uarteetan. Ondo, Jasmin unai, bat eta bat, zeuen arteko desempatea ean nork egiten duen, A ver. hirugarren eroglifikoarekin. Denpora. Fresko edan behar da, Iturri. Antxata. anez. Hortxata. Hori bai. Zata ikusten genuen unaik ikusi du, eta antxata ez, hortxata. Hor, txata, txufa eta guzti, eta tunare kantari hasi da, 3 asmatuta, 80 puntu! Txupi. Begira, hortxat, bide batez, kike da oso zalea. Bai, Hortxata, bai? Niri ematen dit horrelako... Nebribe, hortxe. Niri gustatzen dezkit esaldi bihurriak. Freskoak, izerdi asko dagoenerako ere aproposak. Bai. Bueno, izerdi eragileak egiago, Neko, Jone, prestatu bete? Bai. Bai? Ea ba, lauak osatzen ditugun kasu honetan ere. Lemiziko antolatzeko txanda, denbora. Garrantzitsua da, Ez, ateratzea. ateratzea. Garrantzitsua da. Garrantzitsua da. Lagundu, bestei Ez? lagundu al, Beste, Batzuei. batzuei lagundu al lagundu izateko. ahal izateko. Oso ondo. Bikain. Ondo, Ondo, basi gara. Bide beretik jarraitzen dugun, esan, atera edo sartu. zer, Zuri gustatu. biak, sartu, atera. Tarteka, txalo beroan, ez da. Kalera, kalera atera edo etxera sartu. esate Daukate, baterako. esaldi bihurrien tentsioa hor. Bale, barkatu. Eta batean etortzen zait, Barkatu. atera eta sartu. Atera. Eta lako batean sartu. Eta gero, atera eta sartu. Bigarrena, denbora. Batzuek, Ez da ba, ez da be, Biziak. biziki, biziki. aserratzen bazara, Aserretzen bazara, hori da. erronka, Ez da e, ez da, harinka, Egongo da. ez da, harinka, ez da a, ez da e. Irekin egingo duzu. Irakin, egingo duzu. egingo, Duzu. Duze, Dizu. gertu Arrasto, ginen, hau. gertu ginen. Baina hortxe dago arrastoa, ondo eman da. Hirugarrena, bio prest, denbora. Batzuk, oi bat. Ez. moduz, Ez. hartuz, Ez. lagin bat, Lagin bat. hartuz, Hartuz. gero, moduz, Ez. zer moduz, Zer moduz. Zauden? jakin daiteke. Jakin daiteke, Oso ondo. Hau da, hau. Hau da, hau, Jone. Zemuz? Zu? Ni oso ondo. Horrela Horrela bai. Zemuz zuek? Eneko Jone? Ondo? Ongi. Vale. Denok ere bai. Puntuak bilatzen ari gara, ja pista gehiago ere eta azkena laugarrena osatuko bagenu primeran. Bokalen txanda, denbora. Batzuek, Batzuk ikusi Ikusi eta eta berehala zorabiatzen dira. berehala zorabiatzen dira. Vale. Oso azkar, Zenarekin. Bai. 3, puntu. Eneko Jone oso ondo. Ateratzea garrantzitsua da, beste batzuei lagundu ahal izateko, lagin bat hartuz gero ze modu zauden jakin daiteke, batzuk ikusi eta berehala zorabiatzen dira. Zer da?
Odola. Odola. Ikus dezagun. Oso ondo! Komodina! Eneko Jone, komodina agertu da. Azken 7 segunduetan erabilgarria izan daitekena. Hori da, Bueno, azken aldian erabiltzen dabiltzelako azken momentuen oso ondo. Jasmin eta Unai, zer? Ongi, ongi. Ongi. Besteak ongi. Besteak ongi. Ea zuek ere? Hori da helburua, puntuak pilatu, komodina lortu. Ados. Aritu zarete etxean, pixka bat hau prestatzen edo? Hori gutxi esan. Batzutan. Gutxi. Bueno, askotan gutxi prestatuta ere lortzen da, beste batzuetan, ez? Ikusiko dugu. Lehenbiziko esaldia, denbora. Lagun, Ez? Lasaitzen Ez? botatzea. Ez? Horrelako. Ez? Batzuetan. Batzuetan. Botatzeak. Ez, batzuetan. horrelako. Horrelako. Botatzeak. Horrelako. Horrelako lagun. Ez, horrelako. Horrelako bat. Botatzeak. Botatzeak. Lasaitzen. Lasaitzen. Dezake. Lagun dezake. dezake. Lagun dezake. Dezake. Lagun dezake. Bai. Zaitzake ez, Bai. Hor dauden hitzak, esaldia bukatu nahi eta jazten gara hitzak ere ez daudenak sartzen. Bai, ez sentimentu hon. Bai. Jasmin, unai, ze salto. Bai, Ze poz. Ze ondo. Etxean ere nabarituko da adrenalina hori, Eutsi ba? Ea bigarrena. Demora. Berritxarrakek. Berritxarrakek. Errima. Errima. Ez da, Arma. Azazita. Irmo. Azazita. Arma. Arima. Urratu arte. Urratu arte. Geratzen zara. Aurretik bokala. Egiten du zenu. Zenuen. Zuen. Arrastoa hor dau eta gogoratu. Txe dago. Ea hirugarrena, ondo antolatzen dugun. Biok prest. Demora. Nekez. Nekez. Urratuta. Ez, nekez. Ahotsa. Nekez. Egin duzu. Nekez egin. Egin izango Ez, duzu. nekez duzu. egin ahal. Duzu. Nekez egin ahal. Izango duzu. Izango duzu. Ahotsa urratuta. Ahotsa urratuta. Baduzu. Izale. Askotan gertatzen da, Bikoteak elkarri lagundu baino, elkarri embarazo egiten diela, ez da? Batek bat eta besteak bestea. Askotan gertatzen da. Ze izen da hori? Zaiatzen ez, pizka bat zirikatzen, baina Vale. fede txarrez ez, Gero, lagun batek idatzi zidan beste gunien, miluza ikusten benetan. Orain atzo zaio, atzo zaio. Ez, eta dinoz, zer zaudetea sarratuta? Bai? Eta nik ez, antzerkia da dana. Zerkia da, Antzerkia da. Bai ez? Antzerkia da. Txalo, Antzerkia da. Nala sarretuta ba. Ia ba. Lehiakideak ere zaude sarretuta, ez da? Ez. Papozozik, laugarrenari heldi ezaiogun. Demora! Hori. Ez da ho. Ura. Ez da u. Hau. Hau. Egiteagatik. Egiteagatik. Ez Zara. duzu. Ez duzu. Erraza. Ez duzu. Erruz. Ez da. Arrazoi gehiago izango. Arrazoi gehiago izango, bai! Bikain. 3 arrasto, beste 3 eta beste 80 puntu banatu behar ditugu. Jasmin Unai, batzuetan horrelako bat botatzeak lasaitzen lagun dezake. Nekez egin ahal izango zu, ahotsa urratuta baduzu, hau egiteagatik ez duzu arrazoi gehiago izango. Zeri buruz ari gara? Oiua. Arima urratu arte. Guazen, oiu egitera? Ai! Eta komodina! Bikain bitaldeak. Ospatzeko Jasmin eta Unai egin nahi duzu oiu. Ba, hemen... Ez. Naik ez du nahi. Mendian, hori mendian. Vale. Bueno, zaku eraman ezkero, bai. Bai. Aurrena hortarako egin behar da sokatira irabazi eta sokatirara bidean Enekok eta Jonek markagailuan 180 puntu, Jasminek eta Unaiek 200. Koska bat goroxiago, eta komodina bi aldetan, Hortxe, Eneko Jon ez hauek atzetik, baina, bueno, veteranoak bebazarete eta badakizue hau nola doan. Bai. Azteko prest? Bai. Ba, adidanok, sokatirara goazeta. Eta, bikote, guazen, denpora. 1901 urteko maiatzaren zein egunetan harrapatu zuten Orioko balea ospetsua. Maiatzen 14an. Osondo. Jasmin Unai, denpora. Zein izan zen Norma Jean aktorearen izen artistikoa? Paso. Marilyn Monroe. Nafarroako zein herri ezagunetan jarri dute martxan aguakate ekologikoaren ekoizpena? Baztanen. Lesakan, zenbat alde berdin ditu erronbo batek?
Bost. 4. YouTuberen logoan zein bi izki daude letra larriz idatzita. Y-a eta T. Oso ondo. YouTube lagun izan dugu, baina 77 puntuk ere ies egin digute ordurako. Begira, panorama aldatu da, momentuz. 81 segundo oraindik ere, Eneko, Jone, iritsi berritako puntuei eutxi aldela. Bikote denpora. Zein da Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialaren laburdura? Ea... Ez. Berria. Paso. EHA. Nola egiten du euskaraz? Zaunka, txakurrak. Wow. Zaunk. Zein da dirusari handiena duen literatur saria mundu mailan? Nobel saria. Planeta saria. Euskaraldiaren zenbat garren aldia izango da urtengoa? 3. Oso ondo. 78 puntu, Beste aldera joan direnak. Bukaerarako utzizaleak, gordezaleak zarete, baina komodina, Gogoan izan, Jasmin eta Unai, puntuak etorri dira, zuek ere komodina badaukazue. Ea ba. Denpora. Zeren abiaduran neurtzen du anemometroak? Nano. Aizea, zein da Antoine Saint-Exupéryk idatzitako lanik ospetsuena? Printzipe txikia. Oso ondo. Printze txikia. Printze txikia. Paso egitekotan ere, bizkorregin paso, Denbora da ezinbesteko eta kaldu ezin dena. Eneko Jone, beste hainbeste, markagailua bide batez, momentu honetan berdin duta. Guazen denpora. Bizkaiko zein udalerritan dago Astra kulturfabrika? Durangaldean. Gernikan, zenbat minutu ditu egun batek? 6.600. 1940. Emakumeek zein arlotan egindako lana errekonozitzen du Gladys Ariak? Paso. Komodina. Ingurune digitalean, nola bota zituen otxoak txerritxuen lastozko eta egurrezko etxeak? Aize, osea, putze Ufaka. dita. Bai. Bale, lehenengo erantzunarekin geratzen gara. Bale. Ufaka Eneko eta Jone orain. Puntu galera den berri izan da gero, 123 alde batean. Bikoitza eta pixka bat gehiago, 277, Jasminek eta Unaiek. Guazen, denpora. Ze hizkuntzatan idazten zuen Vladimir Nabokov idazle errusiarrak? Erusieraz. Ingelesez, zenbat horma ditu trinketeak? 2. 4. Ze praktikatzen du jogi batek? Yoga. Oso ondo. Eneko Jone, 18 segundo. Komodina hor dagoela, Guazen, denpora. Kutxe itxurako ze elementu aurki dezakegu Euskal Herriko mendito ontorretan? Komodina. Postontzia, buzoia. Erabilita. Ondo erabilita. 13 segundo aurretik, 100 puntuko aldea, baina Jasminek eta Unaik haute euren komodina ere. Guazen, denpora. Zein osagaik bihurtzen du baratzuri sopa, zurrukutuna? Ogia. Bakailoak, nola deitzen zaio, hilarrian idazten den esaldiari? Komodina. Epitafioa. Eta denpora. Komodina eskatu dute. Erandu egi aukeran, Lehenbiziko galderan, erantzuna jakinezean, komodina erabiltzea ere, horixe delako aukerarik onena. Halere, denbora, garaiz bukatu da zuen hobe beharrez, Jasmin eta Unai, Enekok eta Jonek 182 puntu, bezaldean, 208. Bueno, sakatira bikaina ikusi dugu. Bai. Eneko Jone bikaina ikusi dute. Nik uste noikoa da. Zuengan nori ikusti, Urrengo programan beste aukera bat, elkarrekin egoteko. Hoi da. Eskerrik asko. Askotan gertatzen da, Ni luzera, bikote berri bat irizten da, apal, ondo pasatzera gatoz, ikustagun, eta finalera, Jasmin eta Unai, horixe da zuen kasua. Hori da. Zer, Jasmin? Zegoen dena pentsatua. Bai? Humil plantak egin dituzu, Baina bazen egiten, barruan ondo jakin ere finalera iritsiko zinetela. Bai, iritsi zarete, puntu batzu pilatuta gainera, eta horrek esan nahi du ja, lehenbiziko dirutsuak ere, 208 euro kasu honetan, ja irabazi dituzuela. Baina argi, ze gaur, zakuan, jokoan, 5 zifra izango ditugu estreinekoz, jokoan baititugu 10.392 euro! Wow! Zer? Bueno, Jasmin Unai, ez dugu esan zer egingo dugun diruarekin, lortuzkero. Zein da asmoa, Unai? Ba, goi bili ginen Nafarroko Unibertsitate Publikoko bertso eskolan, eta oso bertso eskola txikia da, eta ez daukagu soinu ekiporik ekitaldiak egiteko.
Orduan, gure nupeko lagunei, soinu ekipo bat. Eta afari bat, eta Eta, afari bat. afari bat, eta juerga ere. Jasmin, Marsellatik etorri eta bertxotan ere hasi zara orduan? Aditzen, ulertzen pixka funtzionamendua. Jasminek galdera asko erantzuten ditu. Esan da, Hori ere bai estrategia da. Interesgarria. Bueno, Euskal Herri dana, ia, zakoa lortzen zuien ikusten. Zakoaren bilagoaz. Komiki zaleak zarete? Ez sobera. Gutxi. Bueno, 3 komiki hauek klasikoak dira. Ikus dezagun eremuak gaur, zeintzuk diren, Tintin, Mafalda, Asterix. Aipatutako kontzeptu edo ezaugarriak komiki bakoitzarekin lotu beharko dira. Ados. Ederki. Ezagutzen dituzue? Bai. Bai. Oso ondo. Basi egin gara, Belgika. Egina. Tintin. Bai? Bai. Ados. Segatu. Tintin, Belgika. Belgika Tintinekin lotu dugu. The Beatles. Nik ez nuke lotuko ez Asterixekin, ez da Tintinekin. Nik Mafaldarekin. Mafaldarekin, ez da? Goazen. Mafalda. Bai. Mafaldarekin lotu ditugu. Mila 1964. Nik uste dut Asterix eta Sortzea. Tintin agian. Bai. Zaharragoak. Zaharragoak direla? Bai. Mafalda nahiko zaharra da, ez da? Zakit. Zarantza. Asterix ez. Asterix zaharragoa da. Zaharragoa da, diozu? Nik uste dut gure gurasoek Asterix ezagutu zutela. Bale, orduan... Tintin, probatuko dugu? Pues Tintin, bai. Venga. George Remy. Bale. Ez begiratu horrela. Ideiarik ez. Izanen da sortzaia. Bai. Mira, nik uste Asterixeko sortzaileak direla 2. George Remy, Mafalda, jarriko dugu. Bai, hori izen nahiko frantziarra ez, edo belgikarra. George Remy, hola? Zakit. Tintinekin berriz, edo gehiagi. Bota. Tintin. Bai? Bai. Venga. Ez zara seretuko ez da. Venga. Urrengo kontzeptua, urrengo ezaugarria. Anakronismoak. Buah, hori Asterix fijo. Bai. Zukerran eta nire. Bai, bizi dira erromatarrekin, orduan, nahasten dire... Igual ez. Bueno, gero trukaia. Adrenalina. Adrenalina. Tintin. Aventurak. Bai, berez bai, abenturak. Tintin. Ados. Gaztetaria. Tintin. Tintin da kaztaia. Tintin. Uf, gauza gehiagi tintinekin. Listo. Listo. Kokatu ditugu. Bai. Zazpi kontzeptuak 3 eremuetan, 10.352 euro ditugu jokoan. Ze mozko bidei izan da? Bueno, Ongi? batzuk agian argiago, berte batzuk Bai. hausaz. Tintin Belgika rekin lotu dugu. Zuzena da. George Remy. Kazetaria. Oso ondo. Hau da, hau. Hergé, goitizen ez ezaguna, George Remyk sortu zuelako. Asko zobeto, ahoskatu du Jasminekuk baino. Barkatu. Bide batez, Belgikan sortutako historio dira Tintinenak, lehen komiki tira, egunkari katoliko batean kaleratu zen, izena Le 20e siècle, izan daiteke? Eske ez dut ulertu, Antxon. Normala. Bertan, kaleratu zela. Anakronismoak gertatzen dira Asterixen komikietan, esaten du Jasminek. Esate baterako patata prejituak eta aipatzen dira, ala alda? Horixe, Trukakia agertu da.
Hiru kontzeptu ditugu. Nik ez nuke erabiliko. Hola egingo, gero damutuko Beatles, adrenalina, 1964. 1964ean kaleratu zen lehen aldiz hiruretako bat. Adrenalina pertsonaia bat da. Wow. Zalantzak ditugu, Beatles. Mafalda, pasatuko dugu adrenalina. Ezakite? Mafalda nik ez dut irakurri, orduan ez Nik bai, dakit. baina ez naiz horretzen. Orain dela hau. Adrenalina ez da izanen Mafaldako pertsonaia bat? Aldatuko dugu? Nahi duztu? Bai. Venga, aldatu. Adrenalina Mafaldara. Adrenalina aldatu egingo dugu, trukaki erabiliko dugu, tintinetik Mafaldara ekarriko dugu. Ezkerra damutuko. Eta Mafalda adrenalinarekin eta Beatlesekin geratu da. Beatles taldearen jarraitzaile fan sutsua alda Mafalda? Bai. Adrenalina Mafaldara ekarri dugu. Tintin eta Asterix irakurrita? Ai, Bai, Eta Mafalda be bai unai, baina etzen nuela gogoratzen. ez, orain dela unitz. Bueno, esan dugu pertsonaia baten, emakumezko pertsonaia baten izena dela. Mafaldarekin lotu behar zen adrenalina, trukaki ondo erabili dugu. Asterix eta 74 Mafalda. Baina adrenalina izan dugu, eta ez zaio falta izan final honi, Jasmin eta Unai gaur iritsi, eta haze lana izue, 208 euro dagoeneko pilatuta dituzue, eta zakuak gola egiten dueten gabe, beraz, jarraitu hor, Ze final ederra, ze joku ederra izan dugu miluzen gaur bai. Jar, beste horren beste. Airo!